Aiaraldearen bihotzean, mendien eta ibarren artean, Amurrio kokatzen da. Naturaren indarra eta ingurune industrialaren bizitasuna uztartzen dituen herria. Lurrarekiko lotura sendoa duen jendea bizi da hemen, langilea, sortzailea eta bere sustraie zarro dagoen jendartea. Beti etorkizunari begira, iragana ahaztu gabe. Zaraube Institutua eskualdearen zerbitzura kalitatezko hezkuntza eskaintzeko helburuarekin 1952an sortu zen. Harrezkero, ikasle asko pasatu dira ikasgeletatik, eta bizi eta lan egiten duten gizartearekin konprometitutako pertsona eta profesional kualifikatu bihurtu dira. Gaur egun, Zaraube Institutua Aiaraldeko erreferentziazko zentroa da, kalitatezko kudeaketagatik, berrikuntza pedagogikoagatik eta elkarlanerako izaeragatik ezaguna. Gure nortasuna balio sendoetan oinarritzen da. Inklusioa, hezkidetza eta berdintasuna, iraunkortasuna, etengabeko hobekuntza eta bereziki, euskararekiko eta gure kulturarekiko konpromisoa. Zaraobek hezkuntza eskaintza zabala du, ikasetapen beharretara eta eskualdearen errealitatera egokitua. Derrigorrezko bigarren hezkuntzan, DBH, batxilergoan, lanbide heziketan eta lanerako prestakuntzan. Horrez gain, azken teknologiako instalazio eta ekipamendu modernoekin hornituta dago gure ikastetxea, egungo munduaren eskakizunetara egokitua. Zaraobe ez da soilik hezkuntza zentro bat, komunitate bizia da, ikasle, irakasle, familia, enpresek eta bestelako eragileek osatutako komunitate aktibo eta kementsua da. Elkarrekin eraikitzen dugu hezkuntza eredu ireki, parte hartzaile eta konprometitua. Etorkizunari ilusioz eta arduraz begiratzen diogu. Ikastetxe publikoa garenez guztiona eta guztiontzako eskola gara. Zaraobe, iraganetik ikasiz, etorkizuna eraikiz.